Baina gazteleraz ere egingo dugu laburpena baten bate nahi izan ezkero. Eskerrik asko gurekin izateagatik, Ramiro, diputatu nagusia, eta Gorka, Gasteizko alkatea. Urtebete da, uste dut egun hauetan urtebete dela, Donostian, Euskal Herriko Unibertsitatearen egoitzateko batean elkartu ginela, guan izan ginen, Eusko Jaurlaritzaren ordezkari bezala eta gurekin batera izan ziren Euskaraldiaren aurreko urteko antolaketan parte hartu zuten lantalde ezberdinetako ordezkariak. Eta gaur hona etorri aurretik orduko apunteak errepasatzen egon naiz, ze ura izan zen, esan genuen Euskaraldiarekin batera ikerketa egin behartzela, eta ura izan zen ikerketaren ondorioz edo ondorioak ezagutu genituen momentua. Hainbat gai atera ziren, idatzita eta publikatuta daude, baina uste dut denboraren perspektibarekin, urtebeteko perspektiba ondorioak ezagutu zirenetik, 2 urteko perspektiba Euskaraldia egintzenetik, esan dezakegula beldur gabe, gauza handi bat izan zela Euskaraldia. Ze gauza ekarri zituen Euskaraldiak? Bueno, bat, eta importantea, zerbait positiboa izan zen eta naturala. Gure komunitate, zentzua eta sentimentua indartzeko balio izan zuen ekitaldi bat. Euskararen eta hizkuntzaren ingurukoa. Lagundu zigun hainbat inertzia apurtzen. Lagundu zigun hizkuntzaren erabileraz gogoeta egiten. Eta halako elkartasun positibo bat sortu zuen ekitaldi hartan izena eman zuten personen artean. Asko da hori. Ahulgune batzuk ere bazauden, baina gaur ez noani, ahulgune haietan sakontzera. Mezu positiboarekin geratu nahi dut. Arrezkero, iraila arrezkero, gauzasko gertatu dira, eta tartean pandemia bat izan dugu. Pandemia honek, gaixotasun honek, gogor jo gaitu, eta esango nuke familia askotan samina izan dela, eta danak geratu garela pixka bat patxalduta. Eta egoera honek gure artean jarraituko du, denbora luzez, ez dakigu noiz arte, eta bizitzeko eta aurrera egiteko ilusioa behar dugu. Heldulekuak behar ditugu, eta iruditzen zaigu, Euskara, eta Euskararen normalizazioa, eta Euskararen erabilera, eta berriz ere Euskaraldiaren moduko jarduera kolektibo bat izan daitekeela, behar dugun ilusio hori berreskuratzeko tresna egoki bat. Sumatzen dut, inguruan, pertsona asko kezkatuta, beldurtuta eta haserre. Eta ezin gera, beldurraren menpe eta haserrearen menpe bizi. Erronka berriak berreskuratu behar ditugu, gure ametsak berreskuratu behar ditugu, etorkizunerako genitun planak eta estrategiak berreskuratu behar ditugu, eta horien artean daude baita ere amets kolektiboak. Eta Euskararen erabilera normalizatzea, eta Euskararen inguruko komunikazio gaitasuna areagotzea, eta gure komunikazioak edozein tokitan edozein egoeratan euskaraz egitea, helburu kolektibo garrantzitsu bada. Baliatu dezagun aurrera egiteko. Gaixoaldi honek hizkuntzaren normalizazio prozesuak dituen mugak ere agerian utzi ditu. Hoiei ere aurre egin behar diegu eta konpromisoa hartzen dugu, kasu honetan erakundeok egoera hoiei aurre egiten lan egiteko helburuz lan egiteko eta oinarri sendoak ipintzeko aurrera begira. Baina esan nahiko nuke, ahuldadez gainera, Euskararen normalizazio prozesuak izan dituen aurrerapenak eta indarguneak ere agerian utzi dituela egoera honek. Beraz, badaukagu bide horri bat
zertan eragin behar dugun eta zertan tematu behar dugun jakiteko. Ez noa gehiago luzatzera, hiztun asko gara, berriro esango nuke hasierako mezua. Erabili dezagun, aprobetxa dezagun, Euskaraldia gure arteko bizipoza eta ilusioa pizteko. Eta gaur izen ematearen kanpainaren hasiera denez, Arratek esan digun bezala, dei egingo nieke, orain dela 2 urteko Euskaraldian izena eman zuten euskal gizon eta emakume guztiei berriro ere izena eman dezaten, eta egin nahi diet, dei berezi bat, izena emateko puntuan egon, baino hainbat arrazoirengatik atzendu ziren gizon eta emakume guztiei. Horiek ere animatu nahi ditut, oraingo honetan gogo eta egin eta Euskaraldiarekin bat egitera. Eskerrik asko.